Gaur hasi dira Arrankudiaga Zoioko jaiak eta tradizioa den bezala marmitako eta tortilla txapelketarekin abiatu dituzte. Egiten dugu hori urtero eta gure asmoa da hori herria guztia hemen batu. Behintzat tortillarekin o barbitakorekin eta gero afare guztia hori egiten dugu gizarteatzean. Eta da gauza oso polita herriarentzako. Eta, aurten badakizu zenbat lapiko aurkeztu dituzten eta zenbat tortilla? Marmitako lapikoak 23 eta gero tortilla, butikoak eta hori, taneskak eta hori, egiten dute 16. Eta gero hor dugu epaileak egiteko hori. Hori ikusi dugu, badaudela ere bai, belaunaldi gazteak, ez bakarrik nagusiak, umeak ere bai animatzen direla, hori tradizio bilakatzen ari delaren seinale da, ez? Gure asmoa da herria guztia, hemen batzea eta gero hor batzean denok afari on bat egitea. Herri guztia. Eta maila, zen moduzkoa da, maila altua da, marmitako eta urtez urte agian igotzen doa, ez? Egiten dute maila oso ona, dago oso ona maila, eta epaileak eta dira onak ere bai. Batzuk hor dauz lapikoak, igual Bilbone atera dute, bigarren o hirugarren postu, hor dira lapikoak onak. Arrankudiaga Zoioko eskolako guraso elkarteari egokitu zaio aurten pregoia irakurri eta txupinazoa jaurtitzeko ardura. Bota berri dute zuziria, ez? Zer moduz joan da? Super ondo. Oso urruri geunden, baina oso ondo joan da, oso pozik gaude. Nik uste dut, uste dugu harrera izan dela kristona, jendea oso adi egon dela, oihuak botatzen, ez? Eta, go jarraitu gaituztela, osea, pozik. Oso, mezu argiak eta potenteak bota dituzue, ez? Bai, aurren eta eskola txikien garrantziaren inguruan, emakumearen eta papera ere bai nabarmendu duzue, eraso ez egotearen garrantzia eta Palestinaz ere bai gogoratu zarete. Zein da pixkat zuek helarazi nahi zenutena? Guk azkenian ama gara, da gure umeetaz gogoratzen gara eta kanpoko umeetaz ere. Eta emakumeetaz, azkenian gure ideia izan da matxismoaren kontra hitz egitea eta baita ere Palestinan sufritzen ari direna, batez ere umeek, gizarte osoa sufritzen ari direnataz gogoratzea, baina noski umeetaz eta euskararen alde eta gure eskola txikiaren alde hitz egin behar genuen. Bagenituen idei batzuk oso zehatzak, azkenian ez genuen nahi mezu oso luzea botatzea, baina gai batzuk jorratzea nahi eta eskoak ziren. Guk bai, hasi ginenean pregoian pentsatzen, gehiemat erdoitzak, ikusi genuen Gernika Palestinak zapiak saltzen zituela, orduan haiekin kontaktuan jarri ginen, eta ekarri dugu ekimen hori ona, pentsatzen dugulako, erditzak esan duen bezala, umeak horrere daude, gumen alde ingo dugu, eta Palestinaren alde, orduan gure ekintza izan da, zapiak ona ekartzea gaur. Eta, bukatzeko, zer espero duzue jaietan eta zertarako zaudete gogotzuen? Ondo pasatzeko, disfrutatzeko, erazorik ez egote. Eta, batez be, gu disfrutatzea, herriak disfrutatzea, gure umeek disfrutatzea. Eta danak ondo pasatzea, baina jai polita batean eta seguru batean. Eskerrik asko honengatik eta esan bezala ondo pasa. Eskerrik asko. Gora Arrankudiaga! Venga, gora! Jaiak astelehener arte luzatuko dira eta ohikoan bezala aiaraldea.eus atarian izango dituzue argazki galeria guztiak.